Fagor eta Edesa enpresetako langile kaltetuek manifestazioan aldarrikatu dute euren egoera. Lana eta aberastasuna banatzea eskatu dute. Lanpostu fijoak gauzatzea, 1.500 langile kanpoan daude 1.500 langileentzat, eta kapital sozialak bueltatzea. Kapital sozialak, prestamo merkantilak eta voluntariak. 350 dira aurre jubilatuta dauden langileak eta horiek ere protestan izan dira. Bere garaian Fagorren jarritako dirua itzultzea eskatu dute. Urtebete pasada, Fagor itxi zenetik eta oraindik 400 langile baino gehiago lanik gabe dago eta beste 700 behin-behineko kontratuak dituzte. Badirudi Garagarza eta Eskoriazako lantegiak datorren hilabetean zabalduko dituztela, baina hala ere langileak oso kezkatuta daude euren lan etorkizuna. Geldik nao, hilabete bakarrik egin du lan urtebete honetan, orduan beste urtebete gelditzen da parua, eta danon artean aber zer lortzen dugun, zaitik egoera nahiko latza da. Arrasateko San Andres lantegitik irten dira Fagor eta Edesako langileak manifestazioan, eta Biteri plazan amaitu dute.